Zer ikusiko dugu egingo duzun erakusketan, zutegiko erakusketan? Bueno, ikusiko ditugu, azkeneko 3 urtetan egindako margolanak, bakarren bat aurreagokoa, eta izango dira margolanak oleoaz egindakoak, eta neurri nahiko, handia esango nuke, bai. Pinturaz egiteaz gain ere eskulturak eta egiten dituzu? Bai, eskulturak egiten ditut, kasu honetan eskultura bakar bat azalduko da, espazioa ere nahiko txikia dalako, eta margolanak hartzen dutelako protagonismoa erakusketa honetan. Eta, bai, izango da eskultura bat, eta beste guztia margolanak. Nola hasi zinen margolanekin edo? Margotu egin dut betidanik, txikitatik, eta tarteka margotzen duen kuadroa margotzen nituen, dekorazio munduan ibilia naiz, eta azkenian, beti neukan grina bat, eta gogo bat, eta nahi bat, edo behar bat, margotzeko, eta pixkanaka, jun naiz ja bideo hori jorratzen, eta gehiago margotzen, eta pixka bat lanketa hori egiten bai. Eta, aipatu dugu, margoak izango direla, ez dakit zer dira erretratuak? Dena abstraktoa izango da, erretratoren bat badago tartean, baina gehien lantzen detena abstrakzioa da. Eta, ze espero duzu, hau da, ikusiko espero duzu jendeak zure, ez dakit nola baitera, salgai dauden kuadroak dira, bakarrik erakusketetarako dira? Bai, salgai dauden kuadroak dira, eta espero, pentsatzen dut denetatik, badira kuadro batzuk erraxagoak eta erakargarriagoak direnak, eta beste batzuk ez direnak. Espero dut denetatik izango dira kritika zorrotzagoak, baina erakusketa oso polita da. Nik uste dut bere zailtasun, ulertzeko zailtasun edo gabeziekin edo dauzkan gauza guztiekin oso interesgarria dela. Aipatzen zenun, ez? Abstrakzioa, irudiak eta abar. Zer da, lehenengo erakusketa bat egiten dezuna, kuadro hauekin, edo egin dituz? Margolanen erakusketa aurrenekoa da egiten detena. Egin izan ditut gauzak, eskulturak edo olako lanak kalean, kanpoan, edo gehienak margolan batzuk kanpoan, eta bar, baina aurreneko erakusketa hau da. Eskulturekin ere egin dezula, zerbait? Bai, dira alako lan batzuk, Usurbilko parke batean badago lurra eman eskultura, Orion ere arrai batzuk, gero egin izan ditut piezak festetan da erretzen dian maskotak, olako lanak, eta pixka bat, gauza desberdin asko, baina hola areto batean aurreneko aldia da sartzen naizela. Eta hilabete egongo da, ez, erakusketa hilabete inguru? Martxoan 20-tik aprilaren 19-ra. Zu egongo zera egunen batean azalpenak ematen jendearentzat, hau da, ate iriki baten bat egingo duzu, edo han egongo da eta... Irikiko dut azalpen gutxi eta ni egongo naiz bertan. Azalpenak emango ditut, baino eskatzen dizkidaten heinean, eta, elkarrizketa moduan edo ez dute egingo halako aurkezpen berezirik, irikiko ditut ateak, eta jendeak ikusi behar du margoak zer esaten dion. Eta horren arabera, noski, batzuk galdetuko dute, eta hau zer esan nahi dut, zergaitik, eta aldan heinean erantzungo diet galderedi. Erakusketan, ez? Polen deitzen da erakusketa. Bai, polen. Eta azalpen nola deskribapen bezala jartzen duzu, naturan polena edatzen den bezala, kolorea eta materia espazioan zehar zabaltzen dira. Bizitzaren eta sorkuntzaren hasiera. Zer esan nahi duzu, deskripzio txiki honekin edo? Esan nahi detena da azkenian margoak diala oso espontaneoak, bizitzara eskatzen dutenak, eta gero espazioaren ingurua, jokatzen dalako abstrakzioarekin, eta hor, asaltzen dialako beste espazio batzuk, fisikoak ez direnak. Orduan, hor jokoa dago polena eta bizitzarekin, bai. Eta zer nahiago duzu? Margotu ala eskulturak egin? Nahiago? Niri gustatzen zait gauza desberdinak egitea. Batzutan margoa eta bestetan eskultura.
edo beste gauza batzuk. Importantena da ez aspertzea eta gauza atseginak egitea. Nik uste dut hori dela beti gauza berriak eta beti ikasten. Ikasketa da, nik uste dut. Ikasketa eta zure barrenen zer dagoen deskubritzea, ze azkenian abstrakzioak hori da, ez? Zure barrutikana sortzen den gauza bada eta hori atera egin behar da. Eta urduri zaude, erakusketa dela eta. Agian orain urdurigo nago erakusketan, baina bueno, bai, urduritasun puntu bat badaukat, eta gero ez dakit zenbaterainoko handituko dan, baina bueno, nik uste baino lasaiago nagoela. Lanak interesgarriak dira oso, gustora nago indako lananekin, eta bueno, gero urduritasunak, azkeneko zorrotz puntu horiek, omen edoan, edo zein jarri, zer ez jarri. Eta gero jendea saltzen danean eta galdetzen duenean, eta bueno, beti izango da zerbait, baina ez bereziki, ez dut uste. Aipatu duzu zorroztasuna kuadroetan eta azkeneko puntua da horiek edo bar direnean. Bai. Zure barrenak islatu nahi izan dituzu. Bai. Kritiko, kuadro bukaera bat edo oso perfekzionista zera, kuadroa bukatzerako orduan edo? Ez, gertatzen dena da, jakin behar dela kuadroak balio duen edo ez. Perfekzionista banitz margotuko nuke hiperrealismo edo realismo gehiago, eta ez, kasu nire margoa oso arina da. Naiz eta erretrato bat azaldu, saiatzen naiz gauza arina sortzen. Gertatzena perfekzionismoa ere badagola, hoxe, pieza horrek balio duen edo ez jakiteko garaian. Eta hor, badira, zalantzak izaten dira, beti zalantza badago. Konstante bada zalantza. Eta nola ematen duzu bukatutzat kuadro bat, hau da. Zalantza hori barrenean egonda, nola esatezu, hemen ja ezin dut zerraia guztien du, hemen ezin dut... Hoi da, batzutan oso kuriosoa da, ze kuadroak hartzen du bere bidea. Eta berak agintzen du, eta kuadro batzuk agintzen dute asko. Eta beraiek sortzen dira. Zu adibidez, zu erraminta bat bezala funtzionatzen duzu. Eta hori gertatzen danean, saitun ikusten duzu, honean iritsi dela. Beste batzutan ez da ikusten. Edo beste batzutan egin nahi duzu kuadroa edo puskatu edo ez du funtzionatzen. Baina gerora lantzen dezunen arabera sortzen dira gauzak eta momentuak. Azkenian eguneroko lanak edo saiakerak ere ez dira berdinak. Gustatzen zait, polita da kuadroa bera ondoa sortzen danean, baina, denetatik dago. Eta ez da beti jakiten noiz dagoen bukatuta. Batzutan erresagoa da bestetan baino. Esango zenuke badagoela kuadrorik oraindik bueltak ematen jarraitzen duzuna. Ez erakusketakoak adibidez. Erakusketakoak ez. Erakusketakoak jazta bukatuta daude. Baino bestela bai, hemen ere badira batzuk hor dabiltzanak oraindik lanean eta ez daukaten bukaerarik, bai, horrelako badaude bai. Eta gero dira kuadro batzuk aldez aurretikan pentsatzen dituzu edo bide batera eramaten dituzu eta beste batzuk ez sortzen dira beste alde batzutatik. Ze islatu nahi izan duzu abstrakzionetan ez? Epatu duzu zure sentimenduak direla, ez dakit postasun bat... Kuadro guztiak islatzen dutena desberdina da. Batzuk zorrotzagoa dira, arinagoak, batzuk alaiagoak dira, beste batzuk gordinagoak dira. Guzti hori barrenen dago eta azaltzen da. Orduan, ez da isladatzen gauza konkreto bat edo polenarekin danak zer ikusia daukanik, pixka bat denetarik dago. Eta kuadro bakoitzak azkenian badauka bere nortasun bat. Batzuk errexagoak, alaiagoak, zailagoak. Eta aipatu duzu ez, kuadroaz gain ere eskultura bat egongo dela ez? Bai, bat bakarra bai. Bi piezakoa, aipatu duzu? Bai. Nolakoa da eskultura hori esan materiala, egurra, aipatu duzu... Egurrezkoa da bai. Olioan egin dituzula kuadroak, eskultura zer da, bi piezakoa da, handia, egurrezkoa, nolako? Egurrezkoa bi pieza dira, batek 1,5 metro gutxi egia, besteak 2,20 metro edola.
zedroaz egindakoa dira, eta, bueno, oso interesgarriak. Eta horrekin ere abstrakzio puntu bat, edo esan nahi... Abstrakzio puntu bat badaukat esanahia oso zabala da, eta, bueno, bere intriga eta polemika sortuko du. Bai, zergatik. Bueno, beti da holako polemika, bueno, igual ez da hitza egokia, polemika. Bueno, intriga esango nuke. Hitz emateko emango dula, ez?